gatoz petoa jontzita, gure hizkuntzaren alde egiten korrika. Zoren egon arren muarnaz ez duka. Korrikak 11 egun irauten du. Euskararen aldeko gure lasterketak ordea bizitza osoa iraun beharko luke. Okintegiko okinarekin, supermerkatuko kusatzaintzearekin, liburutegiko ardunarekin, irakasleekin. Euskaraz hitz egiteko ohitura hartzen badugu, pauso handi bat emango dugu euskararen normalizazioan. Guk uste baino gehiagok daki euskaraz, zaila gaitez bada. Erabileran dago hizkuntzen gakoa, hori da hartu behar dugun lekukoa. Tipitapa, tipitapa, euskaraz egin daigu guztiona daka, euskaraz egin daigu guztiona daka. Ekin ba, hitzekin eta ekintzekin Euskal Herri Euskalduna eraikitzen. Hitzekin!